nire lehenengo aldia taberna batean izan zen. Eta ondo egon zen. Baina egia da, hori lehenengo aldia beti komplikatua gauza batzutan, zer egin ez jakin, baina ondo egon zen, nahiko natural urten zen, egia zen, eta hori, leku txikia zen, iluna, eta orduan askotan mobiduin behar izaten ginen jendea komunera sartzeko, baina bestela oso ondo egon zen. Eta ondo, amaieran bai oso ondo, feedback ona egon zen, eta oso ondo pasau nagoen egia zen, nire lehenengo aldian, taberna txiki bat,